egin behar dezune gau. Baina, baina, dinosaurio bat! Dos! Zak ez zarak eta kala pirrutze eta porrut. Atxe ziuzko mantxeki horregatik, izken hartara! Bueno, gau... Iloak tipietan gustora aien... Agai! Zuek ez zarete benet askotako lo pirritxe eta porrot. Zuek batzuak zarete. Kaixo! Zuek benetako tako lo pirritxe eta porrot. Benetako tako lo ninaiz. Beraz, txintxo, txintxo, izkinara. Baina tako lo! Jao! Zuek ez zarete benet asko tako lo pirritxe eta porrot. Mesedez joan area juete bat bezala. Zeren eta zara eta dazute zuek! Nenetako eta kolorina! Kutxi kutxi mariluxi! Hume hauek, egun guztin jolasian. Ai, beratzatik ibiltzea. Aia, oen, hemen utzi dituzte mikrofono eta traste ustik. Ai, ene jainkua, dana jaso beharra behar jena atzatik ibili barna izan guztin. Hemendik, jaso barko ia bezala. Ta, ikusi aldituzue bestiak. Ta, kolo, birritx eta porri, ba, handik, handik, txikik ez, handik. Ikusi aldituzue. Ez aldi, etorri hoa indikano. Ba, ni berai ikustia torri nahi za, ez dak izango eten noain. Ba, igual siestatxo bat botako, bitartien, zer dut ez aizue. Siestatxo bat, hola, etortzen egin bitartien, hoi bilajungo naiz. Hala ere, ingo jazuten mesedetxo bat. Ingo esate izilik, hola, hongeto. Goxo, goxo, nago naiz ni hemen. Oi. La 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 la. Kaixo! Zer modu zaudete! Kaixo! Ui! Edo nire egin zai! Ui, zerekarri duzu, pirritz! Begira! Ui! Aizue! Baina gaizketera zait eta... Pirritz, jarri, jarri esku aurrera! Norke karri du txerri bat onea, Norke karri du! Alde honetakoak, eskua gora, horren ikusiko dugu. Lale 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 lale. Uste duke bentagoela txerria, Takolo! Ni txerrian ezela? Baten-batek txerri bat ekarri du, zuk posible dela uste duzu. Baten-batek txerri txobat ekarri du launa? Ez alda izango hor dagoen gure aitatxo hori. Lotia, beti lotan dagoena. Aitatxo da! Gu jolastu nahi duguenean, beti lotan dago. Ba, esnatu egin behar dugu! Horixe, esnatuko dugu bai ala ez! Nola egotre esnatuko dugu! Artu jodet hau, trompet hau, eta esnako dut. Aitatxo! Bueno, zuek esan, aitatxo eta nil! Brru! Bai! Bat! Bi! Eta idu! Ez natu da! Ez ez natu! Ni moetuko pixkatola. Hola, hola moetuta, Pirritx! Ez da ez natu! Ez natu, Tori, Pirritx! Txindatak erabeliko ditu guain. Ai, bihoko ditu! Zata hondi ditu dut hauek. Bihoko ditu! Txinda! Poliki, poliki! Zapatu duarte! Ba! Bi eta iru, ikusiko du. Eta nario moituko egin gola. Moituko eto la, ala. Aitatxo! Esta ez natu, Esta ez natzen, Zene! Laguntxo bat, hemen txedaukaren nik. Txoritxoa. Zesarte duzu? Kantatu nahi duzula?
Zergatik ez du egiten txoitxoaren kanta hori. Ah, bai. Aitatxo lotia iznarazteko. Horrela esnatuko da? Agian bai, porrotx. Horrela ba, esnatzen dema. Hori zeriko dugu. Haupa, txaloka! Aitatxo, sopa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Txorillak txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sopa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Kanpa jastintzen. Txorillak txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sopa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Txirriñaz deika, kanpa jastintzen. Txorillak txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sopa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Txirula jotzen, txirriñaz deika, kanpa jastintzen. Txorillak txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sopa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Sopan saltoka, txirula jotzen, txirriñaz deika, kanpa jastintzen. Txorillak txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sopa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Kaseta martxan, bla bla, bla bla, sofan saltoka, txirula jotzen, txirriñaz deika, kanpa jastintzen. Txorillak txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sopa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Kukua orduan, kuku, kuku, kaseta martxan, bla bla, bla bla, sofan saltoka, txirula jotzen, txirriñaz deika, kanpa jastintzen. Txorillak txio-txioka, ez natu da lotia. Hala! Aitatxo ez natu dugu! Ezkerrik asko! Zer gertatzen da guain? Zer gertatzen da? Zer gertatzen den? Siestan dengo. Siestan, baina eze jozue. Zer egin behar dugu gaur hemen? Jolastu ala siesta egin? Guain ez zute zupir, dana jasotzen oain. Jolastu, melontzio, makalontzio. Oain, jolastu behar deula? Jolastu! Guazen! Bueno, guazen, ma jolastea. Guazen, guazen, jolastea, da. Aizue, zuen aintatxoak ez dira horrelakoak izango, ez da? Ah, bueno, ez dela katxiporreta, eh? Thank you.
taka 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 arrezaldi ausarta taka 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 bidean tarrapata taka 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 hau da hau kabalgata taka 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 denok batera kanta. Taka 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 arrezaldi ausarta taka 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 bidean tarrapata taka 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 hau da hau kabalgata taka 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 denok batera kanta. Go! Ele! Go! Ele! Salbi honi! Almendian gatu da ni ezaldie. Aze bidaia luzea! Begira! Noraino iritsi gara eta jolo pirit! Zer da hau? Zerri arrarua! Amorraia daude! Begira! Ze piruleta utila! Piruleta! Txupatu nahi duzue! Hori, txitxa, txitxa, eta jantzal txitxa. Putzu patuko. Pirritx, porrotx, hori ez da piruleta. Ez da piruleta bat hoi. Begira, indioak hor daude. Danborra jotzen ari dira. Zer da hori? Indioen monumentoa. Estatua. Indioen astoa. Horren inguruan. Iotatua. Horren inguruan, indioek. Dantza egiten dute. Eta... Ibarakit indioak nola gurtzen duten. Baina, nik edo bai. Nola? Iepa, Josepa! Hori. Josepa! Horrela zuka gurtzen duzu. Ba, orduan, etortzen badira nik esango diot. Ongi bili, maripili! Eta berak ez izututik ere blertuko. Eta txinponet, mira, esango diot. Ongi pasa, Nikolasa! Horize, esango diot. Gaizki! Baina, zuk, badakizu, nola agurtu behar denala? Ni badaki. Eta nola? Beraiek egiten dute horrela, eskuarekin, jau. Txutxau, txutxau. Egia da, galdetu jaztu beraien. Horrela egiten dute? Nola, nola egiten dute? Eskuarekin. Izena galdetzarakoan, esan behar zaie. Ahoa, Nozarazu, oe, oe, esaidazu, ahoa, oe, oe. Horrela nik etxeko lehioa garbitzen ditut. Hori zaiagoa da, Nola esan dizu inberdelo? Poliki, poliki, porrotx, ahoa, suabituat. Baina, no bazoa. Eskua, joaten da, eskua. Kaxa, belozio. Ba, ez aion zutortuko! Poliki, inbardala! Ea zazea kontuatzen, eskuak aldi iten dula. Ez aion zuetortuko! Damborrak! Ez zute aldo zuen! Damborrak! Damborrak! Zein izango te da, takolo? Hemen, norbait dago! Indioa! Atea irekiko diogu! Pero izuk ireki. Nola esan, ongi bili maripi... Jau! Ah,
Hace papagayue. Takolo. Bai, ni naiz, Takolo. Pirritz. Hau. Ni naiz, ez naiz, ez txikia, eh? Porrotz. Errantzua. Porrotz, naiz. Jau. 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 Eta gozaltzeko kolakau, eh? Takolo. Hemengo aurrek, indion hizkuntza, badakite. Hemengo aurrek, zerbait ikasi dute. Begira, deno batera. Aoae, oe, oe. Aoae, oe, oe. Ikus dezagun ba, musikarekin. Hori. Siusko mantxeki oatxeiene Inioak tibietan gustora aiene Aoae, oe, oe Aoae, oe, oe Mendiankeak seinale, danborrak tuntun Arkoa geziak lumak toma jaukirten dun Aoae, oe, oe Aoae, oe, oe Bizontea ikusi du tantaka jotankak Izpiritu dantzasuan mugizi uks hankak Aoae, oe, oe, aoae, oe, oe. Zaldiak taka tan-tan-tan eiza bukatua, apatxe egin biribilean pipa sakratua. Aoae, oe, oe, aoae, oe. Siusko mantxeki oatxeiene Inioak tipietan gustora aiene Aoae, oe, oe Aoae, oe, oe Mendiankeak seinale danborrak tuntun Arkoa gezi alumak toma jaukirten dun Aoae, oe, oe Aoae, oe, oe Bizontea ikusi du tantaka jotankak Izpiritu dantzasuan mugizi uks hankak Aoae, oe, oe, aoae, oe, oe. Zaldiak taka tan-tan-tan eiza bukatua, apatxe egin biribilean pipa sakratua. Aoae, oe, oe, aoae, oe. Atremadale, atremadale, la orden de arriba, tolillo. Ay, saca para ahí el carricio, no me acuerdo en tu cordillo. ¿Dónde van acá? Orida, fandangua. Fandangua. Bye. Tantaka, guke Euskal Herrian jotzen dugu txalaparta. Txalaparta? Bai. Zer da txalaparta? Txalapartak soñoa ateratzen du.
bi makilekin, klinklon, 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 bai, eta begira, zuekin dioek egiten duzu horrela. Eta guk, eta guk euskaldunok nola egiten dugu? Horrela. Horrela, iopa. Luze, luzea, egiten dugu. Luze, luzea. Porrot, guk ere, ai, egiten dugu. Zuek ere egiten duzue? Bai, mina hartzen dugunean. Ai! Hori da pupua. Ez padrapua. Eta gurea da irrintzia, baiet? Irrintzia? Entzun zazu. Bota jo zuek, orain zuek irrintzi luze bat. Baldita edo? Baina esaiguzu endabizi. Ahoa e. Tantaka jo tanka. Ala luma asko eta bianka. Zano da nakabo. Zana jo. Gure indioa gala, eh? Gu gera euskal indioak, zuek siuz indioak, zuek tribuan, urrutian, guk hemen tribu ondila, ere bai. Zuek hizkuntza, zein duzu, Atanaua. Atanaua. Guk hemen berriz euskara dugu, asko maite dugu gainera. Euskara maitia. Bai, bestela ere bai, ohiturak beste batzuk ere baitugu. Adibidez, txapela jazten dugu. Eta zuek berriz luma guruan. Guk gaur luma jantzi nahi ditugu. Zer egin behar dugu, guk gaur hemen luma horiek jantzeko. Hoize. Luma lortzeko. Bai. Ezurrek esango digute zer egin behar duzuen. Ezurrek. Ezurrek itse egite aldute. Ba, bere ezurrek, bai, pirritz. Bentsik ikusten baitu, jango ditu denak, eh? Bat! Ara, telefono mobil berriak. Takolo! Takolo, txantxarik ez, eh? Zer esaten dute, tantaka? Onoko atza. Hiru frogak geinditu behar dituzue. Lehenengo froga, onaki. Naki! Zeurru dagoza beru! Onaki! Onaki! Iaupa! Badaki! Sokatira! Euskal Herrian ere egiten dugu! Ez du esaten. Iaupa! Esaten du, arko proba. Begia, han, gezia, bertan. Takolo! Buru handia, takolo! Takolo. Esaten da buru azkarra, eh? Eta ez kaskarrekoa, eman. Bigarren froga. Nanu. Oso nako bat, zanak. Pianoa esan nahi du. Pianoa jo behar dugula. Hoize. Nanu. ASS esaten du, ekarri behar dugula, animalia bat. Animalua, hunda. Anaio. Esaten du, animalia baina, ahondila, irritx. No. Eta erugarren froga. Suerte txarra, porrotz. Suerte txarra. Zaya, oso zaya. Hata nakie. Tantaka, zer egin duzu? Espirituaren magia. Magia. Zaya. Eta hori esan dugu inbeste komeri. Begira, tantaka, hiru froga egin behar ditugu, ezta? Arkoarekin ez dira bota, animaliakarri eta magia. Panik horreka noa, arkoaren bila. Eta nire, bai. Batze. Zanaka.
Hori bai, zue guztiak, adi egon. Eta gero neri esan, jau! Jau! Hemen dago katiporeta begira! Nere arkoa eta nere gezia! Eta! Bilit! Zuk ere karri dituzu? Bai. Nor botako du lehendabizikoa? Nik. Zuk botako duzu? Bai, bauzu erakutsiko izu nola bota behar den. Bai, erakutsi. Begira. Nola bota behar da, Pibitx? Jarri behar duzu lehendabizi gezia horrela. Bai, horrela. Guste duzu? Ba, oso, oen arte oso ongi egituzu, bai. Eh? Loren! Bat! Bi! Eta! Baina pidi, ongi egin aldu! Baki zergatik! Zergatik? Han jarri behar zara. Han jarriko, naiz, baina zuk bota duzu arkoa, eta beta bota behar da gezia, pidi. Jarri han! Epe, jarriko naiz? Bai. Horrela ez dizu trabarik egiko, baina, eh? Baina jetxe burua bera. Burua bera. Baina begiratu beste aldera. Beste aldera begiratu behar dut? Noski? Hau, oso arrarua da, eh? Horrela onki dago! Horain zen bat, hiru arte! Hiru arte. Bat! Bi eta... Papa! Horrela ez du balio! Itxoin bizkat. Nire ipurdira bota nahi zuen? Ez da pentsature, bihurri! Eta orduan nola botako dut? Indiana Jones tako lo Robin Hood. Goixotegi, agarreko mezkortatxo nagusia. Uize goixokie karri duzun, tako lo. Non, goixokie. Hemen dago. Nahi duzu? Bai, nerea data. Begira, utziko duzu temen, eh? Eta zu poliki-poliki hartuko duzu eta zuretzako izango da, eh? Bai! Zergatik... Lurretik hartu behar duzu! Haundituko dalakoan ala. Bai. Esan itz magikoan, porrot! Burua jetxi eta ipurdia altxa. Ah, poliki, horrela! Jolaxa da, jolaxa! Bi, eta hiru! Atu de! Bupa! Txalo beho bat pirritzen da! Oso! Oso! Ipurdiko eman direz da gainea goizuk jakendu! Lazaita kolo! Pirritz! Orain, niri tokatzen zait. Bai. Aizu, jarri nahi duzu hori erdian? Azu ez. Porrotx. Nor jarri nahi du hori erdian, eh? Zu, jarzentezo. Begira. Porrotx, baina zer egin behar duzu. Ba, beno, ba. Artuko eta alkoata gezia, esango dio buelta mateko eta ipurdian, pum, pare. Baina zaltzera konturatzen, begira. Punta zorrotza. Punta zorrotza, ipurdin motza. Porrotx, begira. Ona hemen, nik ikarri. Hala! Diana. Horrela, hor jo behar dugu gure geziarekin? Hor jo behar da. Erdi ba. Erdian. Erdi erdian, bai. Aizu. Eta ze koloretan eman behar zaio? Hemen! Ez! Hemen! Ez! Hemen! Hemen! Ai! Erdi-erdian. Ba hori oso errexea da, eh? Ikustiko duzue. Ba! Errexea da, bai. Eta... Horrotx! Baina hortik kan botatzen bauzu, bai. Errexea da. Errexea da horrela pastela. Eta... Ez. Nuntik bota behar da. Egin marduzuna da, lau pausa horrela, eta gero bota. Ba, bi, iru, eta lau. Orduan, lau pausa aurrera eta bota, ezta? Lau pausa aurrera eta gero bota. Ba, ba. Bi, iru, eta lau. Horain botako dute! Horrotx! Lau pausa aurrera, baina dianatik hasita. Handik, onuntza. Bat! Bi, iru, eta lau. Hemen dikan! Bai, horti botako dute. Hau dago, txupatuta. Zenbatu, iru arte! Bat, bi, eta iru. Ara, bota! Ara, porrot, bota, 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 bota,
ze koloretan esan duzue? Hemen! Katxiporreta, orain ikut. Handik, kaskamelontio. Hortik. Sudurgorri, zapataundi, bankaduze. Bi. Iletente. Iru, eta lau. Kolorea astu egintza, eta kolo. Ba, pensatu zu hori, hori. Hori, pensatu hori, kolore orilla. Hori, orilla dela. Osongi, hiru arte zenbatu. Hiru arte. Bat, bi, eta hiru. Ara, broz, horrein honetan bai. Ura, un kolore ura, ura, ura. Kolore ura, ura, ez kolore hori, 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 handik. Hori. Horain emango dio, tako. Horain emango dio. Horain emango izun nik. Katxiporeta. Handi bota behar duzula. Handikar. Bai. Bat, bi, iru, hori. Horrela ezin naiz konzentratu, eh? Porrotx, azken aukera. Azken aukera? Bai. Azken aukera? Bai. Eta kago pastela. Azken aukera? Bai. Orain goan, bai, zenbatu hiru arte. Bat, bi, eta edu. Ara, bota, horrot. Takolo, begira, búfalo bat, angoia. Hemen. Ah, begira. Egan egiten nahi dela. Búfalo bat. Baina, niko esten dut. Desagertu intiela. Ikusten nun gutxi zuela, eta hemen euskal herriak asko gutxigo. Bate. Porrox. Txalo, bati lentako! Belira, tako! Emendi! Zu! Bumba! Zu bakar bakarri! Bai! Zu keitu zu! Bai! Ole, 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 hori da, biberoia nahi dutela. Hori da, trampa egin duzula. Nik trampa, ez da pentsatu ze. Trampa egin aldo. Porrotx, kentzazu zure esparrago luze hori niri tokatzen zaiteta. Hau ez da esparrago bat, eh? Hori da nire super espagetia. Ba, hasi kentzen horik. Horain niri tokatzen zaiteta. Begira, arkua eta gezia. Ba! Erdi-erdien emango diot. Konzentrazioa barazko zaigu. Porrotx, gede hon baruzu. Ez dio emango, ez dio emango. Bat! Ikusiko duzu. Bi! Eru! Zer egin dutako dok? Txau! Eta! Haundi! Aundila! Gutxiago, baitzera. Neurriak hartuko ditut. Begira, eta kolo! Bi. Bi esku berago. Kaixo, termago. Neuzti nahi nahi zeta. Bestea bota ezaket? Utsiko jogu! Bai, ba. Beste bat botatzen utsiko jogu! Nire lagunak dielako utsiko jate. Ez dio emango, eh? Hori ari, ba. Hora emango jo. Bat, bi, eta eru! Zer egin dutako dut? Txo! Bu! Ta! Aude, aude, aude! Berago, bota berdu! Berago! Berago! Oain eskua, faltazai! Beste bat! Oain eskua, berago! Suerte! Ez dio emango, ikusiko duzu! Zain goe, bota ingoet! Eta kolo, hori azken aukera, eh? Azken aukera, eh? Ni bezala. Azkena. Man bar, Dios. Bestela, ez gera hilioak izango. Bupa.
banua bat, bi, eta... Kilimak sentitu ditut hemen. Norte... izan da, aitatxo, horre ditut zuen. Aitatxo... Zuke indizkit azkota. Berak egin dizkit. Bai ba, berak egin dizkit. Zu, an. Eta mugitzen baldin bada, nahi esan. Eta gezia, ebur dian. Eta ez mugituko, eh? Horrela. Bat! Bi! Ep! Oh! Nire bihotza! Nire patata, ze susto, eman dira zuen, katxipozeta. Geldi! Geldi! Kaskamelontzio! Hemen, hemen! Txotxongillo! Hemen! Hora ingonetan bai, porrotx. Azken aukera. Botako du! Ba! Bi! Dabai! Zori zapaztegura! Kati porreta eta polo! Kose zaitut eta! Kose du! Hoa ez torte! Geli hoan! Horaxe gelituko bala! Hoen goan! Bat! Bi! Eta! Iru! Kati porreta! Trampa egin du! Ne? Ne? Trampa egin du! Ne? Uri-urilean, eman dut. Katxe porreta! Urdine, gorrilean, eta non dago hori? Hori dago, urdia. Bueno, ez da trampa ikegin. Horain bigarren fruga egingo dugu, animalia ekarri, haundi, haundia. Animalia, haundi, haundia ekarri behar dugu. Oi! Horro txorduan zato zu ona. Zurekin nahiko hau zauta. Zaten margarita! Nahiko astu pilloa zelatuta. Buelta! Eta orain, geldi. Geldi. Mire animalia. Nondabe? Margarita! Kutxi, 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 ha, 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 begira, pidit. Kaixo. Zuk, ze animalia akari duzu? Baina ze... Margarita! Oso txikia da, pidit, tantakak esan du animalia haundia izan behar zuela, eh? Zagatik akari du biberoia! Ba, eta biberoiarekin haundituko da, la? Bai. Abai! Ikusiko duzu. Begira, badakizuen nire behiak ze izen duen. Bere izena da, Segismunda. Eta jaten du alpiste eta ez da jartzen, triste. Margarita, gai! Zer, eman dio zu! Margarita! Zer? Adia egin zara, eh? Aizu! Zer, adia! Bibero ya hartuta jarri da horrela! Eman badia gehiago! Ba, begira! Margarita, Nire behiak zer egiten duen! Ipurdian, kilimak egiten dizkiot eta arrautzak egiten ditu. Sinisten duzue? Guzten duzue ipurdia? Begira! Kuti, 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 kuti! Begira. Arrautza, txalo bero bat berarentzat. Hala. Zerporita. Margarita! Zer, eman diozu, katzerporita! Baina pirri! Pirri, zera kutxi! Esta posible. Nola onditu den? Esta posible. Horrela katzikia zen eta kristona eginda. Aizuta kolo, eta zu, Euskal Herriko esnea. Nundu zu zure animalia, eh? Nire animalitxoa, ikusenea alduzu, eh? Bai. Oraintxe bertan ekarriko dut. Zer ekarri duzu? Arkakuso bat poltsikoa dala. Ez da gehiago emango dios! Nik ekarri dut. Ze aska. Ze aska berrile. Baina, takolo! Zer da hiru da? Kati poleta! Animalia erne mantentzeko. Izoztuko zaizu! Takolo mugitzen da! Ketu! Mugitu itzen da! Eben da. Pingui.
pinguino bat Euskal Herrian! Katzi porreta! Hala! Guazen! Guazen emendikan! Pingui! Zato zuena, pingui! Onda jarruzen zuen! Non daude zuen lagunak, pingui! Musikarekin? Dantzaiak aldi daba. Asko gustatzen zaie dantza egitea. Pingui, pinguino, txiki, txikia. Plis, plas, plis, plas, abela zurilla. Plis, plas, plis, plas, abela zurilla. Txano borobila, bufanda gorrilla. Plis, plas, plis, plas, motore jantzilla. Plis, plas, plis, plas, motore zetan eskuin eta ezker. Plis, plas, plis, plas, mokoa luze oker. Plis, plas, plis, plas, mokoa luze oker. Negu altzean lodi lodila. Plis, plas, plis, plas, mugitu ipurdila. Plis, plas, plis, plas, mugitu ipurdila. Pingui, pinguino, txiki, txikia. Plis, plas, plis, plas, abela zurilla. Plis, plas, plis, plas, abela zurilla. Txano borobila, bufanda gorrilla. Zetan eskuin eta ezker. Plis, plas, plis, plas, mokoa luze oker. Plis, plas, plis, plas, mokoa luze oker. Negu altzean lodi lodila. Plis, plas, plis, plas, mugitu ipurdila. Plis, plas, plis, plas, mugitu ipurdila. Animalia horrek koskarik egiten aldu. Ez du koskik egiten. Bakarrik dantza? Dantza egiten du. Aizu, orain... Jolastu egiten du. Zer egin behar dugu, eh? Orain, magia proba. Magia! Jupi! Magia egingo dugu. Lendabizi, piritzek eta bilo. Ala esan du lehen tantak aio tankak. Espirituen magia. Espiritu... Ben dago, gure maia. Horrela. Eta nik orain triple salto mortadela emango dut, mortadela salto iruko itza. Ba! Horrotx hori ez da posibila. Horrotx! Ha! Zago gero baini detako! Salto machin, salto! Hora! Apapibil! Apa, magia! Oe! Eta orain piritzek! Zer egingo duzu? Triple salto, saltzitzoia. Saltzitzoia, salto, irukoitza! Zenbatu iru arte. Eta gero bakata bat egingo dugu. Ba! Bi! Eta iru! Eta iru! Salto! Eta bola! Goreño! Piri! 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 Eta salto iru! Hori izan da triple salto albondiga, eh? Eta orain, piritzek eta bilok magia egingo dugu. Galdera bat, zenbat payaso, jator, maitagarri, liluragarri, politx eta... Pomposak! Pomposak gauden bai honen gainean! Batez. Bi! Politak, pomposak, jator. Bazenbatu, amar arte! Eta ikusiko duzue! Politiago, politi. Bat! Bi! Iru!
lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Orain zubekin, mahai gainean pirritx, eta porrotx, magia egiten ez dakitelako. Eta magia egiten ez dakigunean, ikasi beharko deu ez da, ikasi beharko deu, bestela, porrotx. Berriz, ez du balio. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Orain zuekin, hemen, pirritx eta porrotx. Txan, pirritx eta porrotx. Porrotx! Eta orain guan, orainik zaiago, zenbatu hamar arte eta supermagia, ikusiko duzu ez. Magia? No. Bat, bat, bi, bi, iru, iru, lau, lau, bost, prrrrrrr, sei, zazpi, zortzi, behazi, eta hamar. Oain zuekin hemen, mai gainean birritx eta barroz, magia egiten ez dakitelako. Hemen ere atzen, birritx, eta hemen beste aldean porrotx. Baiaren atzean daudela dirudi. Ni mamua naiz! Eta ikaratu egingo ditugu. Ba, bi eta iru. Ni mamua naiz, mamu txikilla! Nondi joan dira? Ha, hemen di! Non zaudete? Nondi joan dira? Horti joan dira. Zalte ditu, ba, hemen di joan dira, lagaina. Horti joan, horti joan. Hemen di joan dira, gugan! Baia, bi, baia, bi! Horxo bizirik, ba, bi eta iru. Hori ez da magia, Horre trampa dela uste dugu. Takolo! Horain zure txanda, takolo! Horain nire txanda. Bai. Nire maia ekarriko dut eta ikusiko duzue. Maia daukazu! Ikusi alde zuen takolo hori, nola gelditu zaion aurpegia horrela. Txunditu eta gelditu da, Ui! Hemen. Oi, zemai polita! Oso polita da. Zer egin behar duzu? Kapela. Aztiak beti kapela behar du. Da, txapela baina luzeago. Kapela. Zer dago barruan? Ez dago zer, porrotx? Bai, patata bat dago. Ez dago zer? Jasten duzunean... Patata bat! Dago patata bat, horrela ikusten. Nire burua data! Zure burua da! Orain ikusiko dugu barruan zer dagoen. Zer dago barrun? Hola, xe. Zer nahi zen duten, hipopotamo bat, ala? Itxi ingo dugu. Eta orain bai. Orain denok eskuak gora. Eskua potxikoetara. Hautsu magikoak hartzeko. Hartu aldituzue? Ea ba orduan. Asko hartu ditugu, Balientei esan nakoan, bota ingo ditu. Bat, bi, eta hiru. Bota! Oh, no! Ai! Magiaren magia. Pirikia zer dago. Hautsen hautsa. Espiritu en espiritu. Takolo! Untxi bat, eta bere, amatxo. Amatxo ere bai? Bai. Katxi porreta! Bera bakarrik ez duen jarriko. Txalo beho bat, untxi etxan! Pidi, zure biberoia emango diegu! Bai! Hala, handiak egiteko! Magia, momentu magikoa! Eskerrik asko txalo egin gati! Mil esker! Nola, takolo, takolo. Nola egin duzu, nola egin duzu. Nola egin dudan? Bai, hemen esan behar duzu. Begira, erakusteko elefantetxo bat aterako dugu, mendik. Ez dago. Aterako dugu elefantetxo bat. Ez dago. Elefante bat? Bai. Begira, musika. Elefantea. Bator. Nolago. Bator. Bator. Horrela! Horrela!
hasi ere zuek nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin hasi handi bat izan nahi nukenik ikasi ere zuek nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin eskuak aru deus ez emendi ez errez handi eskuak poltsikoetara hauts magikoak hartu poltsikoetati bola eskua denok hautsak jaurtiki putz egin eta putz egin elefante bat atera da kapelatik azpi handi bat izan nahi nukenik ikasi ere zuek nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin azpi handi bat izan nahi nukenik ikasi ere zuek nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin eskuak alu deus ez emendi beste aldera ez errez handi eskuak poltsikoetara hauts magikoak hartu poltsikoetati bola eskuak hautsak jaurtiki putz egin eta putz egin elefante bat atera da kapelatik aztik handi bat izan nahi nukenik ikasi ere nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin azti handi bat izan nahi nukenik ikasi ere zuek nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin azti handi bat izan nahi nukenik ikasi ere zuek nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin azti handi bat izan nahi nukenik ikasi ere zuek nirekin eskuak aurrera batera alegin magiari ekin txalaupa! Takolo, galdera bat. Bai. Magiarekin. Nahi duzuna. Edo zein gauza lor daiteke? Edo zein gauza ez, baina gauza asko bai. Ah, bai. Eta posible da, egu ilargira egotzea? Hori. Hori bai, hori posible da. Posible da? Bai, bai. Ba, igo baite zen. Igo baite zen? Bagoaz bai, ilargira deno. Ba. Takolo, gu izarren bila joango gara, eh? Zerit, guazen. Nun daude izarrak? Auskalo! Nun daude? Izarrak! Izarrak hemen dauzkat. Eta orain, ilargiari deituko diogu.
Takolo, haze, izar pia ikusi dugu. Magia el misterioak. Misterio guztiak. Zorionak, Takolo. Misterioa dira. Horain bakizu, nori deitu behar diogun? Nori? Tantakari. Tantakari eta kontatuko diogu, Takolo ez. Esan gaiago, alkatxofa guztiak. Kontatuko diogu, gertatu den guztia. Esan gaiago, super Takolo zer egin duen. Oizien. Tango diogu. Esango diogu, eta zer egin dugun. Gainera, lumak ekarriko ditu. Guretzako. Animaldia ekarri dugu. Geziak bota ditugu eta magia ere egin dugu. Baina, probak egin behaz direla, probak. Txun. Probak hain ditu behaz direla. Entzuten duzu, eh? Zerut. Danborra da. Tantaka, jontaka! Iupi! Hemen do. Eta lumak ekarri ditu! Zalki! Guretzako! Anaua, zanaua! Niretzako! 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 Anakaua, lehen da bizi galdera bat egin behar dut. Egin. Porrotxek, ongi! Ala, trampa egin du! Sentitzen dut, Porrotx! Lumari gabe. Haze pena. Eta Pirritxek ongi ala trampa egin du. Ongi. Pirritxek trampa egin du. Ongi! Anotzuna. Haze repete. Tantaka! Eta Takolo? Ongi! Takolo. Ze pelot hori. Eta pinguino ekarri dugu. Honaki. Arko probat. Nagusie. Nanu. Nanu. Animaliaren proban. Zepolita! Eta ata nakie. Eta ata nakie. Azken proba. Magia proba. Oain buruan jarriko bitut. Ean dola gehatzen zaizkit. Ezaldia nahiko luze. Oio luze xamarra. Ezaldia nahiko haundiak. Lumak haundiak. Bai. Buru haundiak, Takolo. Lumak haundiak buru. Takolo. Haze kaskarreko. Urrengoan kaskoarekin etorri bako duzu. Bai, dekarri bako duburun. Zanagoa. Beno, ospakizunak. Lagunak eta ospakizunak. Hemen Euskal Herrian zer eta entxala da, txuleta. Ardi gazta, benbrilloa. Nakainaka! Eta bertxolariak! Ono zonua, kantaka! Nakainaka nahi dut! Euskal Herritxera. Piritxek eta biok ere nakainaka nahi dugu, Naski! Nakainaka! Zuek, lumari gabe, nakainakari gabe, ono gau! Zuek, Zuek lehen da bizi, ensaiatu. Haze berekoiak diren. Ez dago eskubiderik! Ez unezu! Bai. Pirit. Zer egingo egu? Matxista batzu dira, Matxista batzu zate! Hoize, gauza bat. Guk ziuz lumarik ez, baina euskal lumak lortuko ditugu, ala. Nola. Nola. Kaka! Kokolorikoko! Kikirikiki! Oia tegi ato jarra kukurrukuku! Kokolorikoko! Hemen dago, euskal oiazkoa, euskal lumak, euskal labela. Eta orain kokolorikoko, zatoz gurekin maitia. Hemen barruan. Hemendik. Hemen, zatu hemen. Purra, pipipi, purra, pata, pipa, purra, barrura. Eta orain, magia egiten ikasi dugunez, deon artean egingo dugu. Bai! Eskuan gora! Eta hitz magikoak errepikatu behar ditugu, Luma! Luma! Oio euskalduna! Oio euskalduna! Emango diguna! Emango diguna! Luma euskalduna! Luma euskalduna! Luma euskalduna! Opa! O
oso ongi pirri. Eta orain, eskuak poltsikoetara, hauts magikoak hartu, hartu dituzue. Eskua gora, balbita edo, bota, xa! Aizu. Eta orain? Belarrian eman diazu, eh? Hatsi korreta. Orain aizea egin behar dugu, eh? Hoize, putz egin deno batera, balbita edo! Poliki, hatsi korreta. Eta orain, magia! Euskal Lumak lortu ditu! Lumpintxalo baguretako! Aitonaren! Zenbat aitona dituzuzu? Amonaren! Pipa! Pipa! Pipa ematen du, atxurra dela, atxurra! Batzako! Ematen du? Golf! Ona hua! Pipa jupi! Pipa! Uno son, uno. Pipa, una, pipa, yupi, una. Pipa, pupa, kea daukata. Birikak, birika zikindu. Ez. Amaiketako egingo dugu, amaiketakua. Oh? Bai. Amaiketakua? Bai. Ona aurkila. Eta oraintxe bertan, maila. Amaiketakua. Amaiketakua normalki amaiketan egiten da, eh? Baina, amaia dira baina. Beira, tomatia. Euskarriko tomatia. Nori gustatzen zaio asko, tomatia erra. Nori, gusten? Bai. Tomatia, nyaka. Bai, ba. Bizigarria ditulako. Vitaminak, produktu naturala. Osasungarria. Gorputza, sanua. Eta produktua, bai, noski. Josua. Bai. Anaua. Josua. Du, kaktusa, jate du. Zuek, kaktusa. Kaktusa dauka, arantzak dauka. Eta mingarriak dira. Mingarriak ez puta. Takolo. Tomatea, hoi da, tomatea. Zanaua, proba dezagun, tomatea. Dasta dezagun, gure tomatea. Euskal oiturak, honi erakutsi behar zaiz. Oi. Tantaka jo tanka gluma asko baina aurpi gehiago, eh? Bi pertsona. Goma gainakaz. Ara. Tantaka. Sabe piña, takolo. Serio ta potolo, tomati, ona kawa. Ono zo. Oh, ti poncia. Bera. Erreketako amorrainak, Euskal Herrian amorrainak. Itxasuan emauzkago, eh? No! Gure erreka! Berdioko antxuak, balea baina ondila guadila, eh? Zeu uste uste? Gure erreka! Amorraiak! Ondila! Zue! Hola, kua! Arrokutza! Arro karramarro, hemen hau! Hone zeu uste? Hone zeu uste? Euskal Herrian, gauzkago, gauzka... Zono? Gauzkago, eta... Kusi, man, kusi, baina zeri, kusi? Oso etxuzia. Amen, zerbait gertu. Bai? Hemen. Espiritua daude, takolo? Espiritua daude, bai. Hemen, nekainaka ez? Baina kainaka ez. Hemen, kainakaina ikusi duni, kainakaina. Kainabera, norbaitek, kainabera, karri du. Eta... Bat, lapurrak izan dira. Lapurrak izan dira, men, bai. Nortzuk izan dira, lapurrak. Pirriz eta porrot? Hori. Porrot! Eta pirrit! Hori, manekin bai. Pirrit eta porrot! Zira galdi hongo horiek. Ana zanaka bat! Zanaka nagoa! Berrit! Alako lagun egok ez du behar, eh? Euskal kilemanologia bera tipua da, nahizua da. Brumoiak izateko. Odeiak, eurila, kaskabarra, eurlura! Kakolo!
Tantaka, azerre. Tantaka azerre eta beste guztia bustiala. Zer egingo dugu? Zer egingo dugu ba. Tranpatxo bat prestatuko diogu. Denun artean, bai. Tranpatxo bat. Zatoz nirekin, guaintxe bertan. Zatoz, zuke karri behar duzu. Txista, txista, ipurri tximista. Txista, purri tximista. Oin kontan bai. Oain ikasiko dute horiek. Ot. Sto. Ora. Sto. Ni laguna. Ni ez naiz aceituna. Laza eta kolo. Ta kolo. Laguna. Zu ez ulertzen. Ta kolo. Bai. Anaia. Anaia, bai. Ta kolo. Anaia, laia. Buru handia, ta kolo. Begira, gauza bat egingo dugu antxe bertan. Margotuko dugu laranjaz. Eta gero, otarrainaka. Karramarroaren lehen guxu haundiena. Margotuko dugu horrela. Eta gero, nyaka-nyaka. Eta gero utziko dugu hemen, bai gainean. Olaxe. Eta norbait etortzen baldin bada. Eta hartu egiten baldin badu, zer gertatuko zaio eskutan. Zikinduko zeizkiola laranjaz, eta horrela guk asmatuko dugu, zein den hemen lapurra. Hau idila, takolo! Zein den hemen eruduna. Hau idila! Zein zin bire. Orain, bitartean, pertsolariak daudela esango diogu. Jaun andreok, amaiketako ondoren, zuekin bertsolariak. Zer da bertsolariak? Poesia, kantatzen dugu guk. Hemen txegaude denok, kantaka jotanka. Buruan luma asko, zazpian bianka. Hortxe gure otarraina, dabil balantzaka. Ota nagoa bata. Ot? Bila. Gure gana da torta, amaitu da kanta. Oh, wow! Ondi da? Hau, amaiketakua, takolo! Hau, atzanaia! Hau, maitek, hau, ipurdikua, hau, ipurdikua! Eta horrein, ondoren, pirritxe dituko diogu, eta porrotxire bai, eskuak ikusteko. Badieta iru, pirritx! Bai! Porrotx! Pirritx! Kaixo! Kaixo! Zegoz amaiketakua? Beno ba, hemen gabeza! Jolaste! Onda, amaiketakua, Oh. Aizu, pirritz! Berak, esango izu? Euskal amaiketakua! Ez ari gustatzen! Eta ez ari gustatzen! Asko erakutsi, baino! Neka gutxi! Pirritz, zato zora! Gauza bat egingo dugu, zergatik ez dioz erakusten? Esku jolaxo hori, Antontxo nebera uste dut. Abaki! Erakutsiko dio! Zubak ez du? Bai? Erakutsi jozu, ba. Tantaka! Jarri gebe, Begira, ni bezala egin behar duzu, ikasteko. Jarri eskuak horrela. Horrela. Eta orain, nik egiten dudana errepikatu. Antontxun, zara, zu. Ez, horrela buruarekin! Zu! Tantaka!
Piritxe eta biok biurria gara. Oso, oso. Oso, baina ez gara, ez gara lain gaiztoak. Hoize, euskaldun hau txitsua gara, bai ez? Oso nahua txitsua. Oso jatorra. Begira, opari bat ekarri dizugu. Zer da hori? Hau da, euskal txapela. Euskal txapela? Begira ze txustarra. Zuretako! Hori da burua! Niretako? Bai! Oso, oso, oso. Buruan jazteko, tantaka. San Ferminetara joateko. Eta horrela, korrika egingo duzu. Ika, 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 hemen dator korrika. Eta eguzkiak ez dizu buruan joko. Hortak ikusten zaizkio. Haze, justarra. Tantaka, txapelondi. Geo ni burondi. Jantxi buruan, ibili munduan. Eru bazan aia. Tantaka, eta gatera, txapela, magikua da. Ez du sinistren. Ez ez, begira, zuk ezak erduzu. Euskal Herria, eta esango dute. Ez du sinistren. Ikusiko duzu. Ba, esan. Euskal Herria. Ia. Nik ere bai. Opari bat. Egingo dizuet. Guli, opari bat, iupi! Zer egingo diguzu? Au! Zer da hori? Zantaka, zer ekarri duzu? Nire, otsoa! Otsoa? Euskal Herriko mendietan bizitzeko? Noski baiet, nire otsoa, txintxua dala. Txintxua da? Bai, Txanagorritxuren laguna da. Txanogoritxure laguna, eta nun dago txanogoritxu, eh? Guztakit. Guazen bere bila, tantaka. Hori, guazen. Txanogoritxu! Txanogoritxu! Txanogoritxu, nun txale! Egindako amets batean, baso erdian nengoen. Ilargiaren argipean, besta handi bat ospatzen. Mamonak gitarra jotzen du, saxo joia ez dariak. Jano gorritxu eta otsoa, elkarrekin dantzan bilak. Otsano gorritxu, zein ongi dantzatzen duzun, irakatziko aldi dazu? Bat egindako amets batean, baso erdian nengoen. Ilargiaren argipean, ez da ongi bat ospatzen. Amona gitarra jotzen du, saxo joia ez daria. Txano gorritxu eta otsoa, elkarrekin dantzan bilak. Otsano gorritxu, otsoaren laguna. Otsano gorritxu, hori da nahi duguna. Zu, oinatxoak bi aldi zapatu dizkidazu. Eta orain takolo, beste sorpresa handi bat. Ez dakizula, norretorri den! Obe ba, ez dakizula.
etorri da otxoa, etorri da pinguinua, etorri... Rockabilly! Rockabilly etorri da. Gitarra eta guzti! Rockabilly! Agirre amazkorda txoa usia berekoitia! Ez! Euskal Herriko rock talde martxosona. Hoize, hemen dago! Gitarra! Orduan denok, gitarra prest! Bai, bero batera, hartu gitarra! Hartu gitarra, Zorionak zuei jatorra zaretelako, eta zorionak Zurriola ikastolako aurrei, eta Ordiziako musika eskolako aurrei ere super jatorra direlako. Eta... Zara kasata, joan egin behar galera da. Itxoi pizkat, hemen daude, txalo meno bat beraietza! Gurekin, oai, parte de guztiak. Eta eta hori. Gurekin batera. Aize. Pailantzoak, pinguinoak, amonak, izariak, izarrak, txano gorritu, iargia. Oize! Ba, lagun da uzkari! Azi, ekipo ez amak alaik. Mira zorion! Iopa! Arri, egin! Iopa! Utz egin ez etxi, kandelak itzali. Goxoki eman zure lagun guztiei. Tira gero belarritik urte bakoitzeko. Urte betetzea gaur ongi ospatzeko.
lagun, lagun, mila zorion lagun, denok egun alagia izan dezagun. Urte bat osoa igaro daia da, eskuzabal eta jatorra goazu zara. Horregatik gara zure adiskide ona, gorazu eta tori musu handia. Lagun, lagun, mila zorion lagun, denok egun alaia izan dezagun. Egin ez etxi kandelak itzali, goxoki eman zure lagun guztiei. Tira gero belarritik urte bakoitzeko, urte betetzea gaur ongi ospatzeko. Lagun, lagun, mila zorion lagun, denok egun alaia izan dezagun. Urte bat osoa igaro daia da, eskuzabal eta jatorra goazu zara. Horregatik gara zure adiskide ona, gorazu eta tori musu handia. Lagun, lagun, mila zorion lagun, denok egun alaia izan dezagun. Lagun, lagun, mila zorion lagun, denok egun alaia izan dezagun. Lagun, lagun, mila zorion lagun, denok egun alaia izan dezagun. ¡Epa! Eta bukatzeko ardezagun trena eta Poliki,
zaitu gero ariki. Txangoan amar geltoki, ikus amaika toki. Zizuka goaz tututu, tunel bez batean sartu. Zenok batera makurtu, leiotik anagurtu. Nyan, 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 bokatatik ban. Glu, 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 botila justu. Txan, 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 tobena martxan. Txuku, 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 txuku. Nyan, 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 bokatatik ban. Glu, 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 botila justu. Txan, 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 trena martxan. Txuku, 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 txuku. Txuku, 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 txuku. Txuku, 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 txuku. Onde va? Dago bezka atate! Aurrena!